Egunon, gaur ikastolaren eguna dugu eta nahiko arraroa gainera aurten. Beste urtetan, aina bitarten elkartzen ginen eta egun berezi bat ospatzen genuen eta aurten azkeneko hilabetetako egoeraren eraginez beste modu batera egin behar dugu. Baina hala ere ospatu nahi dugu. Ospatu nahi dugu komunitate bat gerala eta elkarrekin gauzak askoz ere hobeto egiten ditugula. Koronavirusak hori behintzat erakutsi digu, ez? Elkar zaintzen balin badugu eta elkarri laguntzen balin badiogu, gauzak askoz ere hobeto ateratzen direla eta bai gizartean eta baita ikastolan ere. Gaurko eguna aprobetxatu nahi dugu, baita ere, eskerrak emateko. Eskerrak emateko hezkuntza komunitatea osatzen duzuen guztiei. Ikastolako irakasleak eta profesionalak, ikasleak eta familiak. Irakasle eta profesionalekin beste momentu bat izango dugu, elkarrekin egoteko eta ikasturteari agur esateko, eta beraz gaurko hitzak bereziki ikasleentzat eta familientzat izango dira. Ikasleentzat, hilabete hauetan zintzo ibili zaretelako eskerrak emateko. Irakasleek agindutakoa, ikastolako martxa, primeran eman duzue, izugarri saiatu zarete eta zuen portaera eredugarria izan da denontzat. Beraz, eskerrik asko. Eta agur berezi bat, bereziki etapa amaierara iritsi zareten ikasleei, bai HH-en, bai LH-en, bai DBH-en eta baita batxilergoan ere, ikastola bukatzen ari zareten hoi. Beste urte batzuetan, agurra beste modu batera egiten genuen eta beste eraikin batera joaten ginen eta aurten ezingo dugu horrelakorik egin, baina moduren bat bilatuko dugu ospatzeko. Eta familiei esan bezala baita ere eskerrak eman. Eskerrak eman hilabete hauetan lagundu diguzuelako eta zuen seme-alaben hezkuntzan izugarri inplikatu zaretelako. Irakasleak, ikasleak eta gurasoak elkarlanean aukera izan dugu egoera hau gainditzeko edo egoera honi ahalik eta ongien erantzuteko. Eta horrela ere saiatuko gera datorren ikasturtea ahalik eta ongien hasten eta ahalik eta ongien antolatzen. Uda on ona pasa eta besarkada handi bat denontzat.